zoriontsu izateko gakoa. Senegalen bada herri txiki bat erdigunetik oso urrun dagoena. Bos. Iraganean Boseko biztanleak abeltzainak eta nekazariak ziren, eta gameluz edo astoz mugitzen ziren batetik bestera, bai galai eta musa aita semeak bezalaxe. Goiz batean, astoz kalera joateko prestatzen ari zirela, galdetu zion musak aitari. Aita, zein da zoriontsu izateko gakoa? Aita pentsakor geratu zen eta erantzun zuen. Hitzen bidez azaldu beharrean, ekintzen bitartez erakutsiko dizut. Aita semeak kalerantz abiatu ziren. Aita astoaren gainean eta semea atzetik oinez. Herritarrak txutxu-mutxuka hasi ziren. Aita txarragorik, semea oinez ibiltzera derrigortzea ere. Entzun duzu? Galdetu zion aitak musari. Bai, aita. Gogoan hartu ba. Semeak ez zuen ondo ulertu aitak zer esan nahi zion, baina gogoan hartu zuen. Biharamunean ostera ere galdetu zion eta aitak erantzun. Igo astoa gainera. Halaxe abiatu ziren, semea astoaren gainean eta aita oinez. Herritarrak marmarrean hasi ziren. Seme lotxagabeagorik, aita zaharra oinez joatera behartzea ere. Entzun duzu? Galdetu zuen aitak. Bai, aita. Gogoan hartu ba. Semeak ez zuen ulertu aitak zer esan nahi zion, baina gogoan hartu zuen. Hurrengo goizean ostera ere galdetu zion eta aitak astoaren gainetik erantzun. Orantxe ikusiko duzu, igo nirekin. Eta aita semeak biak astoaren gainean jarrita, herrirantz abiatu ziren. Herritarrek esan zuten orduan. Asto gaixoa, aita seme hauek ez dituzte abereak bat ere errespetatzen. Entzun duzu? Galdetu zion aitak musari. Bai, aita. Gogoan hartu ba. Semeak ez zuen ulertu orduan ere aitak zer esan nahi zion, baina gogoan hartu zuen. Biharamun goizean, karga gainean hartuta eta astoa atzetik jarraika abiatu ziren aita semeak herrirantz. Eta herritarrek esan zute. Astoa edukita trasteak aldean, aita seme aldre bezagorik. Entzun duzu hori? Galdetu zion aitak musari. Bai, aita. Gogoan hartu ba. Egun hartan ere ez zuen semeak ulertu aitak zer esan nahi zion. Hala ere, gogoan hartu zuen, aurreko egunetan legez. Etxera heldu zirenean, aitak semeari. Ikusi duzu, musa? Zer aita? Egiten duzuna egiten duzula, beti egongo da norbait txarto esaka ibiltzeko prest. Musa isilik geratu zen. Eta aitak galdetu zion. Zein da zoriontsu izateko gakoa, seme? Musak isilik jarraitu zuen.
barnean sentitzen duzuna egin, eta damurik gabe bizitzea. Izan zen bai Galaik semearentzat gordeta zeukan erantzuna. Eta orduan, bai. Musak atoan ulertu zuen aitak zer esan nahi izan zion. Eta gogoan hartu zuen betiko.